Abadiño, lurra eta larra. Abadiñoko mendiak eta inguru naturalak zaintzeko daukan konpromisoari jarraituz, Abadiñoko udalak 17 hektarea lur itxi dizkio Gazteluan, Bizkaiko Foru Aldundiaren nekazaritza lurren funtsari. Helburua da gazte jendea nekazaritza sektorera erakartzea eta aldi berean berreskuratzea herriko berezko paisaia eta lekua irabaztea landa eta larretarako. Segurtatuz gure nekazaritzako ustiategiek jarraipena izango dutela, bultzatuz emakume eta gazteen sarrera lehen sektorean, indartuz nekazaritza mota bat, ingurumenaren aldetik jasangarria eta ekonomikoki bideragarria. Nekazaritzako lur arloen atzerakada geratuz eta lur gehiago bideratuz lehen sektorea. Gure herriko naturgune eta ekosistemak babesten baditugu, gure ingurumena hobetuko dugu eta horrek eragina izango du herritarren bizi kalitatean.